Urdina da arnasa bat, zaben barreneraino iristen dena, zerua bezain zabala, infinitua. Egoizetan bizi da, eta ferekatzen du ikusten dena eta ukitu ezin dena, malgu, xamur, handi eder bizi, olatuen antzera ertzeratzen da, ez beti oatzera. Eta telefono ariak maite ditu. Eta telefono ariek maite dituzte, mezu laburretan urdin datozen maitemin berbagurak. Eta memoriak betetzen zaizkie telefonatxoei. Maitasun aitorpen urdinez memoriak bete-bete. Absolutua da, amodio urdina. Dena ematen duena. Berdea mentazko musu batekin hasten da. Eta bizi, euri ondorengo garo artean, lirizurtoin moztu berrian, edo udaberri oro ernaltzen den erreka ondoko zahatxean bizi da. Arnasa bada, mintz guztiak ernetzen dituen ausai bada, airea eroale duena, zentzumenak esnatzen dituen ukimena da. Guztia, goxoa, lotxagabea, lizuna ere izatetakiena. Xuxurlak maite ditu berdeak, eta erpintzen diren lastanak eta ferekak ezpain bat duenean. Eta telefonoariak maite ditu, eta telefonoariek maite dituzte berdean datozen azperen eta musuak. Absolutua da, amodio berdea, eman ala dena jasotzen duena. Gorria da, eta beroa, eta batzuetan gorri-goria. Beroa bera ere erremintzen duena, erredurak ukenduka gozotu eta osatu orduko errez dator berriz gorria. Dena eta gehiago oraindik pasioa da, neurtezina, eromeneraino, amildegietaraino, nahi du gura behar urdin eta berde guztiak batera gozatu. Eta telefonoariak gorroto ditu, ez diotelako erantzuten, eta telefonoariek beldurra diote ez dutelako inoiz asmatzen gorriak nahi lukeena hitzetan ematen. Absolutu ezina, ote da gorria. Dena eman da ere, guztia jasota ere, asetzen ez dena. Beltza isilik bizi da, barruetan. Egunez ikustezin, ilunarekin nahasten da gauero. Konpartitu gabeko amodio alperri galdua. Nahi luke urdin beltzak, nahi luke berde badaki gorriaz, baina esan ezinak eta eman ezinak eta jaso ezinak bestu du nabarra behar lukeen maitxetasun infinitua. Telefonoariari esan nahi lioke, telefonoarietatik galdera bat bakarrik nor da, eta telefonoariek ez dute ezagutzen. Absolutua izan zitekeen amodio beltza, urdin, berde eta gorria, baina beltza da, eta ez da. Arrosak, edo grisak, edo besteak, ez dira amodioak, ez dira. Eta enbeste maitasun urdin, berde, gorri eta beltzi erantzun ezinka telefono konpainiek langilea kontratatzen dituzte. Urdinak batzuk, beste batzuk berdeak, gorriak ere bai eta beltz banakak. Eta asko gris eta arrosa.